Aldaketa eskatzen zuen gizarte horretan, Arizmendiarrietak argi zuen, emakumeak hezkuntza sisteman eta lan munduan baldintza berberean sartu behar zuela. On Jose Mariak oso barrenatuta zeukan, ezta? Hezkuntzan parte hartu behar duela esateko eta egiteko nahi duen guztiak. Eskolan hasieran gizonezkoa bakarrik sartzen ziren, Poliki-poliki Arizmendiarrieta berak sartu zituen ikasketak emakumendako, propio emakumendako, kimika zela ero diseinu industriala zela. Eta orduan zen ginen, ba, emakumeak. Niz sendagilean egin nuen izatea, baina nire gurasoak ez zuten irurik, kanpora bialtzeko. Orduan, ba, bueno, egoera oso estua zan, orduan zer pentsatu genuen, ba, peritaje egingo dugu. Ematen ziguten klaseak gauan, gau ez. Zergaitik ez, emakumeak izango ginen, danak ez kela apartetan, baizik, danak alkarrekin. Neskak Pilar Ibertzebarria eta ni, eta gero zeuden 8 ero mutil. Lanean zeudenak, bai, batera. Eta Marurek izan zidan, os dagamos klases gratis, nos pagaban nadie. Ez dezaguna aztu, unibertsitatea hor dagoela, Mondragon Unibertsitatea. Horain ikusiko balu zer dan, bere hasietako eskola politeknikoa, eta horain unibertsitatean zaudetela, zeratela, ez, Euskal Unibertsitatea, nera, euskeraz ematen duna, inglesez hitz egiteguna. Eta ontsen momentuan, ba, hezkuntza, humanidade eta hezkuntza zientzien fakultadeko dekano bezala nabil. Eta gero, enpresa moduen, hori etorri zen 60. hamarkadan. 60. hamarkadan emakumeek lan egiten zuten enpresetan, gure kooperatibetan bazkide moduen, baina ezkontzen zirenean lan utzi behar zuten, etxera, umeak zaintzera. Estatutuetan jartzen zuen motivo de baja de las cooperativas dela la muerte y el matrimonio. Orduan, ezkontzen ginen andreak geunden behartuta lana izten, ez? Eta hori, ba, esan ondik usten eta jentea esan ondo sentitzen. Dezer oso hori, ba, pentsatzen dut Don Jose Mariak ondo ezagutzen zula. Horrekin ez zeuden konforme, Arrasate eta inguruko emakume batzuk, ba, zaukaten ideiaren bat zerbait egin behar zutela, eta joan ziren Arizmendiarrieta gana. Hora, hartu ginen abakia, ja. Planteatzeko, emakume eta mutinak... Berdin. Berdin. Arizmendiarrietak esan ziren, zuzen zabiltzate, ez dago ondo, eta egin dezakeguna da, enpresa bat sortu emakumei lana emateko. Eta sortu zuten gaurko auzolan edo auzolagun. Ni pentsatzen dut auzolagun dela erantzuna emakumeen egoerari erantzun bat. Bi sentidu zeukan, eh? Bat, emakumeenako irikitzeko, berdintasuna eta emakumeen irikitzeko, eta bigarrena baita ere, etxeko handia ez dagoela mugatuta egon behar etxeko gauza txikietan bakarrik. Denak, dena ginen emakumeak. Hasieran, ba igual ez dakit, 8, 10, ze aktibitate egingo dugu, ba, andereak dakiguna, ez? Sukaldaritza eta garbitzaileak. Zer zekiten egiten gara hartan emakume haiek, formazio oso bajoko pertsonak, garbiketak, umeak zaindu, janaria prestatu. Bueno, ba, pentsatu genuen apaizetzera, sotano batera, jutia eta jarri genuen sukaldeak. Eta Arizmendiarrietak berak utzi zien bere abaretxeko sotoa sukaldea bertan jartzeko. Hori izan zen 1969. Gu orduan ez ginen konturatzen zer ari ginen egiten. Ausartak, ez da? Ba, bai. Emakume bat ezkondu eta ia berak ezen zauen lan ikein, ez? Eta gaur egungo begiradatik niri hori oso gogorra iruditzagat, ez dut imaginatzen nire burua ezkondu eta etxera bueltatzeko egoera baten, ez? Gu diru oso gutxikin, hasi ginen, eta egiten genuen gauzak ez zuten behar infraestruktura hundirik. Lehenengoak garria jarri zanean ni aurdu lehenengoen. Guk egiten genuen lan jornada erdia, ez genuen egiten egun osoa. Eta hori zegoen gure estatututan sartuta. Duen, han egingo zuten lana 4 ordutan, hori baimendu zieten, edo gizartean hori lortu zuten, 4 orduko lana,
eta beste lau ordutan dedikatuko ziren etxera edo beste gai batzutara. Holan eraman da kooperatiba errezagoa izango zala familientzat eta bai herrientzat eta ba, guztientzat eta bueno, ba, guadoz, jazta. Eta handi debora batera sortu zen arazo bat, zen umeak ekarri mundura eta zeinek zainduko ditu umeak ganoraz. Beraz, emakume horiek egin zutena izan zen, ume zaintza bat sortu. Estatu Espainiarreko lehenengoko ume zaintza. Gaur egun, Adimendin baitan dagoena. Orduan izan revoluzio bat, lehena ginen? Esan duten ez be bai, ba, nire amaman gatindik jaso dutela asko, ba, bai gustoko jaten esatia eta balioan jartzia, ba, garai hartan kooperatibismoan sorreran be emakumeek eukizabien papela, ez? Azkenian, ezin dala ulertu proiektu guzti hori euren babes eta euren presentziarik gabe. Auzolaguneko, ez, emakumearen, ero emakumez osatutako eta gidatutako lehengo enpresa hori, nik uste dala, ulgorraz izauien ean, erakutze zauien ausardia, erakutzi hauien emakuma honek, euren bueno, behar eta nahi horreik artikulatzen, esaten eurak ere baziela nor eta bazaukela aukera gauzak egiteko, lan egiteko, eta eurak ere hor egon ez hau.